Barre saioaren ondoren, hemen gaude, eta hemen jarraitzen dugu, koizeko urrengo itzlariari bide emateko. Eta egia esan, niretzat orea eta plazerra da alboan dudan emakume puska zuei aurkeztea. Ez? Esango nuke, webukideon eta feminismoaren inguruan zerbait aritu gara nontzat aurkezpen gutxi behar duen emakumea dela Mariluz Esteban Galartza, ez? Baina, bueno, ikergazte asko dago hemen, ez? Eta baliteke ba haientzat ez zain ezagun izatea eta ba merezi du, ez? Zerbait aipatzeak. Egia, beste esparru batzutan ezagutzen duen arren, bera medikua dela ikasketaz. Ez? Bai, bai, uste dut, irakurri noen lehenengo aldian harritu nindula, ez? Medikua da, eta, bueno, zenbat urtetan, ba, familia plangintza mediku gisa lan egintzun, ez? Baino, ba, gero doktore tesia osasuna eta generoaren arloan egintzun eta horrek seguraski, ez, bide eman zion, ba, gizarte antropologiara jauzi egiteko, ez? Ba, gaur egun antropologia feministan, medikuntzako antropologian eta gorputzaren eta emozioen antropologian aditua da, ez? Baita ere, bere unibertsitateko alor akademikoaz gain, ez, Basauriko emakumeen etxeko bakide, ez, aktiboa da, eta ba, beste ekimen feminista askotan parte hartzen du. Aspaldi hontan, Euskal Herriko Unibertsitatean lan egiten du, ez, zakitzen ba denbora, ez. Hogeita bost irakurri nuen, baina ez nekien datua eguneratua zeon, ez? Eta bertan, ikerketa feministak eta generokoak doktorego programaren eta AFIT antropologia feminista ikerketa taldearen koordinatzailea da, ez? Eta antropologia feminista eta gorputzaren antropologia arloetan burutu ditu bere ikerketa gehienak. Ez naiz hasiko zerrendatzen zuzendu dituen tesi guztiak, egin dituen argitalpen guztiak eta bar. Esan behar dut, bere euskerazko produkzioa ere badela nabarmentzekoa, ze inguman begiratuta, ba, 65 lan aipatzen dira, ez? Eta ba, bere produkzioan badaude hainbat liburu saiakera berak idatzi ditunak, baita poesia liburu pare bat ere, ez? Eta antzerkira joaten garenok, ez? Andrez Zarraren manifestuan antzesten ere ikusteko aukera izan dugu, ez? Gainera, ibilbide akademiko horretaz gain, ikuste dut, konpromiso handia erakutsi digula, ez, jakintza hori guztia gizarteratzen, ez, eta ba, jakintza hori jenderari iristarazten, bai, aldizkarietan, itzaldietan, eta bar, ez. Eta, bueno, ba, uste kasu honetan ere, nik esan dezakedana, baino, asko zein interesgarriagoa izango dela berak kontatzen diguna, ez, eta ba, bere hitzaldia antropologia eta feminismoa ezagutzaren ekoizpen kolektiboa eta kritikoa, ez, izango da, osea, que segurazki gaur ere ba, ikaspen batzuk emango dizkigu gure bizitzan segitzeko edo. Eskerrik asko Olatz, eta bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik, honelako gonbidapen bat beti da opari bat eta ardura bebai, ez da? Gero asmatu behar duzu. Eta, baina, bueno, eskerrik asko ueuko lankide eta lagunei, orain pentsatzen nengoen azken batetan ueu niretzako badala bigarren etxea, lehen etxea EHU da, baina bigarren etxea ere bada, eta orduan, ba, eskerrik asko. Bueno, antropologia eta feminismoaren arteko harremanez hitz egingo dut, edo zehazki antropologia feministak orokorrean eta Euskal Herrian egin dituen
zenbait ekarpenez hitz egingo dut. Pentsatu dut bi ataletan banatzea nire hitzaldia. Batetik hitz egingo dut antropologiak euskal kulturaz eta euskal gizarteaz orokorrean lantzen duenean edo hitz egiten duenean zenolako azpimarrak egiten dituen, zenolako enfasiak, zenolako ekarpenak. Eta bigarren partean hitz egingo dut injustu izenburuan agertzen den ezagutzaren ekoizpen kolektiboaz eta kritikoaz. Eta nik hitz egingo dut gehiago teoria feminista eta antropologia feministak egiten dituen ekarpenez, baina seguru nago aipatuko ditudan gauza asko ez direla bakarrik antropologiakoak edo antropologia feministakoak, eta zuek zuen arloetan ere landuko dituzuela edo behintzat pentsatuko dituzuela, eta hori da lehenik eta behin eman nahi dudan oharra, ez pentsatu nik esaten dodana dela gu bakarrik egiten ditugula edo pentsatzen ditugula gauza hauek, ezta? Bueno, lehenengo atalari izenburua jarri diot gizarte antropologia, feminismoa eta euskal kultura, euskal gizartea. Eta, bueno, ez dakit hemen zaudeten guztiok dakizuen antropologok zer egiten dugun, batzutan galdetzen denean inkestetan eta ez lotzen gaituzte ezurrekin eta alakoekin, gu gizarte antropologoa gara, ezurrak ere baditugu, baina ez gaude arlo horretan. Eta, bueno, definizio klasiko bat emateko, esango genuke gizarte antropologiak kultura desberdinak aztertzen dituela, ez da hori da gehien erabiltzen den definizioa. Baina, bueno, guk gehiago esaten dugu guk giza dibertsitatea edo aztertzen dugula, guretzako oso importantea da ikustea giza talde desberdinen artean dauden desberdintasunak, baina antzekotasunak ere bai. Ez da bakarrik azpimarratzea desberdintasuna, baizik eta zertan gauden antzerakoak eta zertan ez, ez da? Baina egia esan, gure disiplinan gero eta definizio modernoagoak edo apurtzaileagoak ematen ari dira, eta adibidez badago antropologa, zona handiko antropologo bat gaur egun, Tim Ingold, eta honek esaten du antropologiak kulturak aztertzen dituela dioen ideia horretatik arago joan behar dugula, eta berak esaten du disiplina espekulatiboa dela, ez da? Nolabait iraganeko lenteak erabili etorkizunaz hitz egiteko eta pentsatzeko nolakoa izan behar den gizartea edo kultura bat, ez da? Claro, hau horrela esan da, entzuten baduzue, baten batek esango du orduan, zertan bere izten da antropologia beste gizarte zientzietatik, ez da? Eta egia da muga horietaz nik gero eta, bueno, ez dakit zalantza gehiago ditut, gure kasuan Euskal Herriko Unibertsitatean adibidez gauden antropologok lan egiten dugu soziologoekin, zientzia politikoetan eta komunikazio zientzietan dauden adituekin, gizarte zera psikologoekin ere lan egiten dugu, estatu mailan adibidez harreman handia daukagu. Egia da muga hoietaz ere igual hitz egin behar dela eta nola apurtu eta nola eztabaidan jarri. Baina bueno, egia da bebai antropologian baditugula enfasi batzuk edo eta bueno, aipatuko ditut pare bat. Antropologiak etnozentrismoari kritika handia egiten dio, ezta? Guretzako ez da erreza esatea gizakia zer dan. Guk egiten duguna da kontestu txiki batean, kontestu jakin batean aztertu zerbait eta gero orokortzeko behar ditugu beste ikerketak eta beste alderaketak, ezta? Eta hori lotuta dago gure metodologiarekin, gaur egun gizarte zientzietan gizarte zientzia guztietan erabiltzen den etnografia adibidez guretzako oso importantea da, behak eta parte hartzailea leku batera joan egon, eta klaro egon eta sakondu eta orduan orokortzeko edo zabaltzeko ideiak zailtasunak ditugu eta gure ekarpena ez da hori, ez da, gure ekarpena da injustu sakondu, ez da. Klaro, honetan orduan esango zuen, baina antropologia feministak zer. Bueno, antropologia feminista oinarri horretatik, abiatzen da, baina, esango ditut orain ezaugarri batzuk, teoria edo ikerkuntza feministarekin batera, gu fijatzen gara asko gizartean eta zientzian periferikoak edo aspiratuak diren subjektu edo errealitate sozial hoietan. Ez da hori da pizka bat hor jartzen dugu pizka bat indarra edo enfasia. Guretzako desberdintasunak importantea dira, desberdinkeriak ere bai, ez da nola sortzen diren desberdinkeriak gizarte batean eta hor generoa aztertzen dugu, baina gaur egun generoa balotzen dugu beste faktorekin, klasea, etnia, raza, seksualitatea, adina eta bar gaur egun intersekzionalitatea deitzen duguna, ez da? Aldi berean, ikertzaile feministok nahi dugu teoria eta metodologia pizka bat berritu, ez da? Eta horretan gaude, beste arloetan bezala. Eta bueno, hor badaude epistemologia edo metodologia feministan printzipio batzuk, eta nik aipatuko ditut lau
Marta Luxan eta Jokin Azpiazuk aipatzen dituztenak. Bata da adibidez, guretzako oso importantea da subjektuaren eta objektuaren arteko harremanak nolabait iraultzea, ez da, zein dan ikertzaia eta zein dan ikertua, adibidez gizarte zientzietan, hori iraultzen dugu, horretaz hitz egingo dut nire hitzaldian bebai. Teoria eta praktikaren arteko harremana ere guretzako pizka bat hori ere aldatzea edo bestera batera ikustea, ez da, ikustea teoria eta praktikaren artean elkarmenpekotasun badagoela, hori oso importantea da. Edo zein ikerketa prozesutan dauden botere harremanez hitz egitea ere eta horiek identifikatzea oso importantea da, eta ezagutzaren ekoizpen kolektiboa eta gero honetaz hitz egingo dut. Eta onartzen badidazue, parentesi bat, azkenengo asteetan lehertu da Boaventura de Sousa Santosen afera, gehienok jakingo duzu, ez da, soziologo ezaguna portugesa, eta gainera gizartearen eraldaketan edo aditua, eta bueno, salaketa oso gogorrak egin zaizkio, egia esan zurrumurro asko zeuden ja aspaldi, baina bueno, orain pizka bat gauzatu da salaketa, eta bueno, nik aprobetsatu nahi dut hau hemen nagoela esateko jazarpen seksualaren salaketa oso larria dela, jakina, baina nire ustez kasu gutxiago egin zaio beste salaketaren beste alde bati, eta izan da, badirudi, edo bueno, salaketa hortan dago, lapurtzen zizkiela ikertzaile gazteei, berarekin zeuden ikertzaile gazteei edukiak eta ikerketak eta erabiltzen zituen aipatu gabe, ez da? Eta gutxi aipatzen ari da hori, eta niretzako kezkagarria da, jazarpen seksualaren oso importantea da, baina ez dakit bestea esote den euritako haundia eta hor barruan kokatu daiteke jazarpen seksuala ere, ez da? Eta kezkatuta nago ez bakarrik hori gertatu dalako, ze azken batetan afera horiek sortzen direnean ematen du dala, como, ba, bueno, salbuespenak, nik uste dut alako gauzak, bueno, zoritzarrez nahiko zabalduta daudela, gradu diferentetan jakina, eta pena ematen dit ez gaudela aprobetsatzen hori hitz egiteko benetan segertatzen ari den ikerketan eta ikerkuntzan boterea harremanez, ez da? Gutxi hitz egiten dugu, eta ez dut gura bebai alderdi tragikoa ekarri ona, baina nik uste dut horretaz ere hitz egin behar dela, eta horretaz ere hitz egin nahi dut, eta ez dago feministontzat botere harremanez hitz egitea, identifikatzea eta ikustea zer egin horrekin oso oso importantea da, ba askotan, ba Boaventura de Sousa Santosen kasuan bezala, emakumeak gaudelako hor azpian, ez da? Bale, hau esan da, torriko naiz pizka bat Euskal Herrira, eta hitz egingo dut momentu baten gizarte antropologiak Euskal Herrian egin dituen, bueno, ekarpenez oso modu orokorrean jakinez da. Atzera egingo dut, ze zue guztiok ezagutuko duzue dituzue bi izen, Jose Miguel Barandiaran eta Julio Caro Baroja, behintzat, ez da, entzunak izango dituzue, hoiek dira, beste batzuekin batera, 20. mendearen bigarrena hamarkadan gizarte antropologia azten dutenak Euskal Herrian, gure aitak, nolabait esateko, gure gurasoak, ez da? Eta hoiek Euskal kulturaz esango dutena gaur arte irauten du, naiz eta antropologian horri nahiko buelta eman dizkiogun, orain esango ditu ideia batzuk, ez da? Esan nahi dut, eurak Euskal kulturaz hitz egiten dute oso modu, guk esaten dugu oso ikuspegi, organikotik, zerbait gorputz bat izango baigina, Euskal kultura, ahistorikotik, oso ikuspegi estatikoa, beti berdina, oso autobildua, oso iragan mitikoa asko nabarmentzen, baserriarekin eta nekazal zera giroarekin lotuta Euskal kultura. Bueno, dira ideia batzuk gerora aldatu direnak, nik uste asko aldatu direla, baina nola baitor gelditu dira Euskal imaginarioan, ez da? Bueno, antropologian horri danari nahiko buelta ematen zaion, eta irurogeta hamargarren hamarkadan etorriko dira ona zera antropologo anglosajoi batzuk, eta ziko dira proposatzen beste teoria batzuk Euskal Herria aztertzeko, eta pizka bat geroago, 70 eta 80 hamarkadan, hain justu etorriko dira atzerrian ikasi duten antropologo euskaldunak, Joseba Zulaika, Jesus Azkona, Jose Martina Palategi edo Teresa del Valle Bera, eta hasiko dira egiten mundu mailan dagoen antropologia Euskal Herrian, ezta? Eta horrek esan nahi dut euskal gaiei ere beste irakurketa batzuk egingo zaizkiela, beste ezohikoak diren teoriak erabiliz.
labur bilduz, ez dut gura hemen gehiegi gelditzea, esango nuke azken iruz palau hamarkadetan, antropologiatik euskal nozioaren baitan zegoen nekazal giroaren gaientasuna, iragan mitikoa, harmonia, hori dana pizka bat irauli eginda, ez bakarrik ikerketak hirietan egiten ari garelako bebai. Baizik eta gure ikerketen helburuak izan direla injustu gatazkak eta kontraesanak zera identifikatu eta horretaz hitz egin. Euskal Herri barruan ere zeuden antzekotasunak eta ezberdintasunak eta begirada esentzialistak eta harmonikoak pizka bat aparte utzita, ezta? Eta izango nuke hori ez dala hain ezaguna eta galditu dala pizka bat hasierako antropologiaren ideia hori, ez bada sektore batzutan, ezta? Bueno, pues hori dana egiteko antropologia feministaren lana oso importantea izan da eta izaten ari da nire ustez, ni antropologo feminista bait, naiz eta hori esan behar dut, baina bueno, nire ustez esan daitek, ez da? Ez bakarrik antropologo feminista asko gaudelako momentu honetan Euskal Herrian eta hori aztertzeko gai bada, zergatik antropologian, Euskal Herriko antropologian, hainbeste antropologo feminista gaude, beste leku batzuetan ez bezala, baizik eta oso modu kritiko eta anizkoitzean lanean gaudela edo saiatzen gara behintzat hori egiten. Eta berriro joango naiz pizka bat atzera, hemen dagoelako mugarri bat, 1985 urtean, publikatu zalako Mujer Vasca Imagen y Realidad, Mujer Vasca Imagen y Realidad esango nuke dala Euskal Herriko ikerkuntza feministaren baitan lehenengo argitalpen importantea, eta hor, ja, esaten diren edo ikertzen diren gauza batzuk gaur arte landu ditugu beste modu askotara. Bata izan da injustu, zera liburu hori zuzendu zuen, ikerketa hori zuzendu zuen Teresa del Valle, baina lantalde zabal bat egon zen, berarekin, eta injustu euskal gizartearen baitako botere harremanez asko hitz egin zuten, adibide bat izan zen euskal matriarkatuaren ideiari kritika egin zitzaiola, naiz eta kritika hori nik uste oso serioa izan zen oraindik noizean behin ateratzen da ideia hori, eta bueno, ba hauek esan zutena da ezin dala frogatu iraganean hemen matriarkatua egon zenik, naiz eta momentu batzutan egia da emakumeek Euskal Herrian eukidituzten botere edo protagonismo baia desberdinak, ezta. Hori batetik, eta bestetik, apurtu zuten, baina oraindik irauten du euskal emakumearen irudi hori, emakume sendoa, emakume ez da, botereduna. Bueno, hori ere apurtu nahi izan zuten, esaten Euskal Herriko emakumeak oso anitza gara, botere maila oso diferenteak ditugu, eta gainera hori begiratu behar da, edo aztertu behar da, lekuan, etnografia konkretuak eginez, eta hori izan zen duren ekarpena, eta hori da azken batetan gu egiten ari garena gaur egun beste formatu batzuetan, ez da? Klar, egia dago gaur egun jorratzen ditugun gaiak oso askotarikoak direla, ba, bertsolaritza, kirola, amatasuna, osasungintzan, jaiak, landa eremua, kultura gauza asko lantzen ditugu, eta egia dabe bai, ba, nolabait, ekarri ditugula teoria edo metodologia berriak, gustatu zait, zera, aurreko hitzaldian barreari buruz hitz egitea, guk gaur egun antropologia feministan lantzen dugun perspektiba teoriko metodologiko bada injustu gorputzaren eta emozioen ikerketa, ez da berdin berdina berak esan duena, klar ikuspegi kognitibista batetik esan du, baina guk hori aztertzen dugu, bi adibide emateko zuek zer dan hori, adibidez Jon Emiren Hernández Garciak zera bertsolaritza ikertzen ari da, berak hor ikerketa horren barruan bertsolaritzan ahotsak duen garrantzia aztertu du, gorputzaren parte bat, ez da? Edo Miren Gillo Arakistainek oraintxe argitaratu du bere doktorego tesia hilekoaren inguruko kultura eta politika alternatiboen inguruan, eta horretaz hitz egiteko ez du hitz egin bakarrik kanpainetaz, edo ideietaz, edo teoriaz hilekoaren inguruan, aztertu du adibidez nola emakume talde batzuek lotxa, nazka eta plazera kudeatzen dute horri hilekoaren ideologia hegemonikoi aurre egiteko, ez da? Nola bait, eta honekin bukatu nahi dut lehenengo atalau, nola bait antropologiatik, edo antropologia feministatik egiten duguna da Euskal Herrian konkretuki, pentsatzea Euskal Herritarrok ez garela bakarrik iztunak,
Ezta, klar, euskarari garrantzia handia ematen diogu, normala, eta batzutan pentsatzen dugu gizakia dela istuna bakarrik, ezta? Edo pentsatzen duen norbait, eta guk materialitate osoa, egunerokotasun materialitate gorputz osoa jarri nahi diogu gure ikerketei, ez bakarrik nola begiratzen diogun jendeari, baizik eta gu geuk ikertzaile moduan gorputz osoarekin ikertu nahi dugu, ezta? Nolabait gorputzak aztertu, gorputzetik eta gorputz osoaz. Horri deitzen diogu gaur egun gorputz etnografia edo etnografia korporala, horretarako formatu behar zara, ikasi behar duzu nola ikertu gorputz osoarekin, eta bueno, hor gaude, eta iruditzen zait hor ba, Euskal Herriari buruzko bueno, ikerketa diferenteak eta berritzaileak ekartzen ditugula, maila batean behintzat, ez da? Horrekin batera, berriro errepikatuko dut ja esan dudana, nik uste dut euskal kulturaren mitologiak eta dikotomiak bueno, iraultzen ari garela, ez da? Baina pentsatzen dugu jau amaitu dela, baina behin da berriro gaude gu besteak, kanpokoak, bertakoak, hori horrek piso handia dauka gurean eta nolabait blaitzen gaitu, Eta gu hor gaude konplexutasun erakusten, gizarteen konplexutasuna erakusten, eta bebai analisi dinamikoak, ez da? Azken batetan gure gizartea da etengabe aldatzen ari den gizartea, eta hortan, klar, hori horrek ze esan nahi du ikerkuntza nola egiten duzun hori, eta bebai ba, gure gatazka eta gure tentsioei aurre egiten, ezta? Lehen esan dudana, ez gara bakarrak hori egiten ari garela, baina bai antropologia feministan ba, horretan gaude, eta gure karpentsoa egiten ari gara, ezta? Eta orain bigarren atalera joango naiz, eta berreskuratuko dut izenburua, hitzaldiaren izenburuaren parte hori, ezagutza kolektibistaren, ezagutzaren ekoizpen kolektiboa, ezagutza kolektibista individualistaren aurrean, eta horretaz hitz egin nahi dut apur bat, feminismoaren, antropologiaren, baina feminismoaren orokorrean, ba, ambizio badalako, ambizio esaten dudanean, esan nahi dut ez dugula seguru lortzen guztiz, baina ambizio bada, eta ambizio bat bada, ba, pentsatzen duzu zen mekanismo edo zer egin horren aurrean, ez da? Klar, hori baino lehen pentsatu beharko genuke ze unibertsitate edo ezagutza sisteman bizi garen guztiok. Gure gizartean nagusia den, egongo dira beste batzuk, baina nagusia den unibertsitate eta ezagutza sistema globalizazio neoliberaleko testu inguru batean dago kokatuta, hor gaude denok, ez da? Eta horrek ekarri ditu aldaketa batzuk eta ezaugarri batzuk gure sisteman, ez da? Eta batzuk aipatuko ditut. Adibidez, unibertsitatean edo ikerketa zentroetan, gero eta maizago erabiltzen diren hitzak, produktibitatea, lehiakortasuna, eraginkortasuna, ekintzailetza, halakoak, merkatuaren ekonomiatik datoz, hori badakigu, eta merkantilizazioaren eta unibertsitatea merkatuaren indarrek duten boterearen sintoma da, ezta? Eta hor danok gaude kokatuta, ezta? Gainera, instituzio horretan, unibertsitatean eta hezkuntza agintarien artean nagusituz joan diren balioak ez da pentsamendu kritikoa. Azken batetan unibertsitatearen helburu nagusia pentsamendu kritikoa sortzea izango zen. Ez, gurean batez ere enpresa eta merkatu balioak daude eta guk ere irensten ari gara nahi gabe. Horrekin lotuta pentsatu behar da unibertsitate karrera bat egiteko ere ze behar dugun, ez da akreditazioak, argitaratze beharrak eta arauak, hori behin da berriro errepikatzen dugu, baina ez gaude benetan zerbait egiten hori aldatzeko, nire ustez. Hau da, daukagu unibertsitate bat lehian oinarritua. Leia norbanakoen artean eta leia taldeen artean, ze zuetako asko egongo sarie taldeetan, baina gero taldeen artean ere leia daukagu, ez da? Eta ez hainbeste sormenean edo gaitasunetan edo lankidetzan. Aipatzen ditugu hitz hauek, baina batez ere leia da eta individualismoa, ez da, ba, bueno, zabaltzen ari dana. Behintzat nire arloan ere bai, eta gu feminista gara, baina hori ere ikusten dugu, ez da. Horrekin batera, giza eta gizarte zientziek balioa galdu dute, horretaz ere asko hitz egiten ari da, baina hori hola da. Eta irakaskuntza asko hitz egiten dugu bai, baina irakaskuntza debaluatu egiten da, ikerkuntzarekiko, eta irakasle batzuek ja ez dutenik klase emon behar eta ikerketara dedikatzen direnak oso pozik daude eta harro esaten dizute bai ni ikerlaria naiz bakarrik, ez da, eta nik esaten du ze pena, ez da, ikerlaria zarela bakarrik.
Horretaz, irakaskuntza oso burokratizatuta daukago, oso estandarizatuta. Bueno, enago esaten gauza berriak, nahi ditut aipatu jakiteko non gauden eta horrekin zer egin behar dugun, ezta? Are larriagoa, mugimendu, gizarte mugimenduek edo feminismoak izan dituen edo dituen gako termino batzuk kooptatu dira. Askatasuna, parte hartzea, alduntzea, erantzukizuna, autogestioa, sormena, autorrealizazioa, berrikuntza edo nork esaten dizu gaur egun, edo zein enpresarik, edo zein. Baina, gero guk egiten duguna, feminismotik edo gizarte mugimendotatik egiten duguna hori ideologikoa da. Eta hor sortzen ari da, edo sortu da zientzia eta ideologiaren arteko bereizketa hori, eta batzutan, ba, gelditzen zara itxik gabe, ez dakizu zer erantzun, esaten dizutenean zure lana ideologikoa dela, ez da? Eredu individualista eta oso lehiakorra da, gero eta gehiago edatzen ari da, eta jende gaztea horretan zaudete, esango nuke batzutan adinekoak baino gehiago, mundu horretan, ez da, biziraun behar duzuelako, eta bueno, guztion artean ikusi behar dugu zer egin, eta bueno, nik hemen planteatu nahi ditu da oso batzuk feminismotik ere pentsatu ditugunak, baina segura asko zuek ere, ez da. Gure kasuan adibidez, zera, aitortza bat egin nahi dio Teresa del Valleri, Teresa del Valle lehen aipatu dut, izan zelako nolabait esateko lehenengo antropologo feminista eta garrantzia handia eukizuen adibidez antropologia unibertsitatean sartzen, eta berak egia esan, ja orain guztiz retiratuta dago, baina oso filosofia kolektibista zeukan, ezta? Lan egiteko, eta hori da guk ikasi duguna, eta hori da saiatzen ari garena, ezta? Orduan, bueno, baina utzi da zu pizka bat hitz egiten individualismoaz eta kolektibismoaz, ezta? Gauze da individualismoa, individualismoa nolabait definitzeko izango zen norbanakoen autonomia bilatzen edo defendatzen duena, norbanakoen beharrei aurre egiten diena. Kolektibismoak aldiz pertsonen eta taldeen arteko elkarmenpekotasuna azpimarratzen du, ezta? Lehen olatzek aipatu du euren leloa dela elkarrekin egitea, ezta? Talde beharrei banakako premien aurretik erantzuten, ezta? Osea, ekintza kolektiboa eta ondasun komuna eta ez gizabanakoaren ondasuna, ezta? Claro, hau izango duzu, bai, hola da, baina gero norberak egin behar du bere karrera, ezta? Zer egin horrekin, ezta? Ekarriko dizuet Andoni Egaña bertsolariak behin esan zuena niri asko gustatu zitzaidana. Uste dut gainera txapelketari buruz ari zela, baina orokorrean. Berak esaten zuen, berak askotan lanean dagoenean jende gaztearekin adibidez, saio batean zaudenean esaten zuen, premiazkoa da besteak animatzea, besteak zaintzea, besteek ahalik eta hobekien egin dezaten. Zeren, ondorioztatzen zuen, norberaren jarduna ona izateko funtsezkoa da besteena ere ona izatea. Eta iruditu zitzaien oso ideia interesgarria ez bakarrik bertsolaritzaz pentsatzeko, baizik eta orokorrean feminismoaz eta ikerkuntzaz. Nolabait esaten zuen, nere lana hobeagoa izango da, inguratzen nautenena hobetzen den neurrian. Hori baino gehiago. Ni nagoen esparruan, adibidez ni ikerkuntza feministan edo antropologikoan, besteentzako lekua egitea oinarrizkoa da. Ez bakarrik ingurunea aberatsagoa izateko, horretarako bebai, baizik eta nire lana hobeagoa izateko. Eta nik esango nuke normalean hori ez dugula ikasten, pentsatzen dugu beste ona, modu batez kentzen digula zerbait, inkluso batzutan lankidea garenok. Bueno, nik behintzat horrela alako sentsazioak eukitzen ditut, ez dut uste bakarra naizenik, ez da, hemen, ikusten dizkizu eta arpegiak uste dut ezetz. Orduan, iruditu zitzaidan, Andoni Egainaren ideia hau, ideia honen bidez, aldatzen dugula, osea, geolatze kondo egiten badu, nik ere hobeto egingo dut, ez da, ideia hori iruditzen zait, bueno, hori da, kolektibismoa hitz egiten dudanean horretaz ari naiz. Enago bakarrik, ni ikerketa talde batean nago, hori hemen gehienok egongo sari, ez, enago hori, da pizka bat arutzago, ez da. Ezaugarri batzuk kolektibismoarenak aipatu ditudanak irakaskuntzaren eta ikerkuntzaren arteko harremanak eta horretaz benetan ondo pentsatzea, ezta? Nola batez ere bi aldeetan edo alde guztietan gaudenok, ikertzailearen eta ikertuen arteko harremanak lehen ere aipatu dut. Hemen claro, metodologiaz hitz egin daiteke, metodologia kolaboratiboaz hitz egiten dugu gaur egun, antropologian ere sortu da lerro bat, ezta? Metodologia kolaboratiboa, baina batzutan izen bat besterik ez da. Ze oso zaila da, benetan modu horizontalean lan egin
zure ikerketan parte hartzen duten pertsonekin, gainera batzutan pertsona hoiei esaielako interesatzen zure ikerketa, da zuretzako zerbait, ez beraientzako, ez da? Kolektibismoa hitz egiten dudanean, ez nago esaten gatazkarik ez da nik egongo, eta nik esango nuke hain justu horretaz pentsatu behar dela, gatazkak sortuko dira, taldean lan egiten dugunean, eta horrekin egin behar duguna da nola egin aurre, nola jarri martxan teknikak gatazka hoiei aurre egiteko, eta esango nuke ere, ausartuko nintzatek esatera, feministak nahiko entrenatua gaudela gatazkei aurre egiten eta teknikak sortzen zer egin horrekin. Baina bueno, horretaz apartitze egin nahi dut beste gauza batez, nik uste dut ezagutzaren ekoizpenaz hitz egiten dugunean, bebai irudiak edo metaforak aldatu behar ditugula. Askotan entzuten dugu, eta segurazke zuek ere, duguk ere noizien esaten dugu, ezagutza sortzen dela zentro batzutan, unibertsitatean adibidez, eta joaten dela gizartera. Ezta? Norabide bakarrean joango bailitzan. Ezta? Bueno, pues hori nik uste dut, bueno, batetik ez da horrela, eta bestetik horrek ez gaitu laguntzen ezagutzaren ekoizpena demokratizatzen, nire ustez. Ezta? Nik esango nuke, gizarte zientzietan argi daukat, beste zientzietan ez naiz ausartzen, esatera, baina esango nuke, edozein arlotan gizarte osoak parte hartzen duela ezagutzaren ekoizpenean orokorrean, horrek ez du esangura ez daudenik pertsonak espezializatuakoak garela arlo batean, jakina, gu espezializatzen gara gauza batzuta, baina gizarte osoak parte hartzen du. Hartu ditzagun adibidez bi gai feminismoan oso garrantzitsuak direnak. Indarkeria matxista eta zaintza lanak. Guztiok entzun dozu zerbait honetaz. Ba esatea horretaz, bakarrik adituek sortzen dutela ezagutza da pobretzea benetan gertatzen ari dana. Hor, ez da, badaude huelta asko eta gizarte osoa edo gizartearen sektore batzuek daude pizka bat horretaz pentsatzen. Orduan, feminismoan horretan oso enpeinatuta gaude. Berriro esaten dut, ez dut uste egoera ideal batean gaudenik, baina guk bai pentsatzen dugu, claro, unibertsitatean bagaude, baina elkarte feministetan parte hartzen badugu, beste agentekin ere bagaude, nola egin behar dugu orduan gurea egiteko, gurea sortzeko eta gurea transmititzeko. Eta esaten nagoena da hori, irudi desberdinak, irudi berriak sortu behar ditugula. Bueno, irudi bat erabiltzen den askotan da sarearena, eta nik uste dut hori interesgarria da, ezagutzaren ekoizpena pentsatzeko sarean sortzen dela. Nik inoiz erabili dut zirkuito terminoa, pentsatzeko ezagutzaren zirkuito ez hitz egin daitekela, eta batzutan proposatu dut, eta egin dezakezu ariketa hau zuen gaiarekin, sortzen denean ezagutza bat, ze zirkuito egiten duen gizartean, eta nola ailegatzen den gurera berriro, eta hor, zen nolako bideak egiten dituzte ideia berriek edo esain berriek, ez da? Osea, ezagutza nork, non, nola sortu, transmititu eta eraldatzen den, ez da? Claro, guri komeni zaigu pentsatzeagu aditua garela eta horreta paper nagusia daukagula. Batzutan badaukagu paper nagusia eta beste batzutan gara edo notario hutsak jasotzen duguna edo lapurtzaile hutsak. Ez da bakarri lapurtzailea Boaventura de Santos, Gu ere batzutan entzun duguna, nik batzutan esaten dut zuk hitz egiten duzu egun batean zure usoko batekin, eta ematen duzu, dizu pista bat. Eta esaten duzu, ai, honekin borobilduko dut pentsatzen nagoena, gero usokoaren izena ez duzu jarriko. Edo bai, baina jartzen baduzu jarriko duzu inor batean. Osa, esan nahi dut hemen asko dago pentsatzeko, ez da? Nik adibidez, pertsona jakintxo egi edo feminismoan diren santuei entzuten diedanean, beti pentsatzen dut, norek ingo dute atzean? Norekin hitz egingo dute honetaz? Norekin konpartituko dute, ez bakarrik euren lan arloan, orokorrean? Niri, ez dakik, kuriosidadea sorrarazten dit horrek, ez da? Nola lortzen da, lau pertsona batek esaten duena edo pentsatzen duena, ez da? Bueno, zirkuito ez hitz egiten badugu, azken batetan gaude hitz egiten ezagutzaren demokratizazioaz, ez da? Eta nik ez dakit gazteok edo adinekok berdin dit nola ikasten duguna, baina iruditzen zait ikasten duguna da aditu moduan autoestimua badaukagu, lortzen badugu, ba, eukitzen, ez da? Beste adibide bat emango dizuet, gu pentsatzen duguna euskaldunok oso progrea garela, baina behin da berriro adituak eta arituak dikotomia hori erabiltzen dugu, niri bat ere gustatzen ez zaidana,
aritua da, praktikan dagoen aditua da, eta esaten dugu, baina oraindik mantendu behar dugu hori, eta behin da berriro entzuten duzu, eta ematen du dala guk sortu dugun ez dakize ideia aurrerakoia. Bueno, ba, horre egiten ari garena da, sortu, ez da, desberdintasunak gure artean, ez da? Bueno, hainbat neurri, orduan jarri behar ditugu martxan, batzuk esan ditut. Baina nik uste dut bat izan daitekela adituak askotan isildu behar garela. Eta entzun, entzun inguruari, ezta? Feministok badakizue batzutan esaten dugula gizonok isildu behar zaretela. Lekua egiteko emakumei, ariketa bat oso zaila. Oso zaila, baina hor gaude, ez da, jo, bezitzegin lehenengoa, bueno, hauza, oie guztiak, ez da? Baina igual hori ere egin behar dugu adituok, momentu baten isilduta entzun, bestela, grau, jendearen ahotsa ez da entzuten, jendea igual hitz egiten dago, baina ez da, ez aien entzuten, ez da? Nik uste dut hori izan daitekela gauza bat. Eta beste gauza bat izan daitekela nolabait gune mistoak sortzea, eta seguramente badaude, hau esaten dodanean, egon naiz pentsaten, eta seguramente identifikatu daitezte, gune mistoak non, ez da, ez ikerketa zentro bat, ez gizartea, baizik eta gune mistoak non elkartzen garen modu egonkor batean eta elkarrekin sortzen ditugun ideien. Hau, orain nago hizkuntzari buruzko tesi bat irakurtzen Jaime Altunarena laster orkestuko dana, eta orain hizkuntzaren antropologian erabiltzen ari dira ideia berri bat dela hirugarren espazioarena. Hizkuntza bizi berritzeko pentsatzen ari dira sortu behar direla ez eskola, ez aizialdia, ez ingurune, ez formala baizik, eta hirugarren espazio batzuk non nahaztu daiteken hitz egiteko moduak, eta bar, eta bar. Hirugarren espazioaren ideia hori nik ere feminismoan ikusi dute, autore batzuek landu dute, eta irutzen zait, ezagutzaz hitz egiteko era hirugarren espazio, hiek ez dakidak dauzkagun, seguramente eukingo ditugu batzuk, eta identifikatu beharko genituzke, baina sortu behar ditugu, ez da? Ze, hau dana demokratizatzea ez da erreza, teknikak behar ditugu, formula desberdinak behar ditugu, ez da? Claro, hau dana, lehen esan dut, karrera akademiko bat egin behar duzunean, esan dezakezu, nik ez dauka denborarik horretarako. Bueno, espadokazu denborarik. Eta gero bebai, nik esaten dut, klaro, nik hau esaten ari naiz, baina nire soldata eta zuek daukazuen soldata, askok daukazuen soldata ez da berdina. Orduan, zaila da, horizontaltasuna zitzegitea, nik obratzen dodanean beste batek baino, hiru aldiz gehiago, adibidez, ez da? Zan nahi dut, ez dut, demagogia egin gura. Hemen arazo asko daude demokrazia zitzegiteko, adibidez, aipatu ditudan bi hoiek nik usteot arazoak direla. Bueno, labur bilduz, ja bukatzen ari naiz. Ezagutzaren ekoizpena, uarte edo nodulo moduan ikusi beharrean, hain arro gaude gure ikerketa zentroetan ematen du, ezta? Behin da berriro, Iker, Iker Baske, Iker izen hoiek eta behin da berriro bikaintasuna, eta bueno, ni bikaintasunaren aldekoa naiz, baina bikaintasuna nola neurtzen dugu, adibidez gizarte zientzietan, ez da? Bueno, bale, ondo dago, hoiek errekonozitzea, nik ez daukat problemarik, baina beste irudi bat erabiltzen badugu, sarearena, zirkuitoena, errizomarena, adibidez, Gildelezen ideia jarraituz, errizoma da, adarretatik adarrak sortuko dira eta hor sortzen dira, adarkatze infinitoak hola sortzen da ezagutza eta ezain beste unibertsitatetik gizartera norabide bakarrean, ez da? Nik uste dut pentsamendua eta errealitatea irudikatzeko modu berriak behar ditugula. Nolabait esan pentsamendua eta ezagutza modu kolektiboan, ez bakari kolektiboan, batzutan anonimoan eraikitzen dela. Batzutan ez dakigu nork, baina hor dago, anonimotasun hori ere oso importantea da. Adarkatzen dela, elikatzen dela. Beraz, logika eta filosofia kolektibistari dagokionez, nik uste dut asko dago ikertzeko eta asko dago proposatzeko, eta bueno, nik bakarrik egindu dena da antropologian batzuk pentsatzen ari garena ekarri, baina batez ere behar dugu beste kontakizun bat, zientziarena, ikerketarena, edo beste kontakizun batzuk, beste teoria batzuk, ez da? Eta, bueno, baliatzeko edo baliagarriak izan daitezkenak, frogatu beharko ditugu, seguramente hemen ere ensaio error egin beharko dugu, baina, bueno, hori behintzat zientzia eta ezagutza aldatu nahi dugunok, ba, horretan saiatu behar gara. Mila esker.
Eskerrik asko, Mariluz. Ez dakit publikotik badagoen ba, gogo eta honen guztiaren ondoren galderaren bat, edo gaur etorri zeate, edo igual, claro, publikoan denak adituak direnez, zure mezua entzun da, igual onena isiltzea dela erabaki dutez. Egia esan, neri ere, momentu enten, galdera pila eta tozkit burura, ez? Eta oso... badago galdera, bale. Oso ondo, ba... orain helaraziko dizuete mikroa, bale? Kaixo, ondo. Bueno, ni pixka bat geratu naiz pentsakor, aipatu duzunean soldatarena zelako gogoeta da. Zelako gogoeta da? Bai, osea, zer esan nahi izan duzu? Bueno, claro, nik ikerketa talde batean nago, baina nik kobratzen dodana eta ikertzaile batek kobratzen duenak ez dauka zer ikusirik. Orduan, horrekin zer egitea pentsatu behar dugu. Osea, esan nahi dut, mantendu gaitezke pentsatzen horrek ez daukala eraginik, eta berdin-berdin modu horizontalean jokatu dezakegula, eta edo pentsatu dezakegu ez hemen desberdintasun batzu daude, ekonomikoak eta boteriari dagozkiona jakina, eta guztion artean pentsatu zer egin horrekin. Hori aldatzeko, ez dakit nola aldatu beharko genuke, bueno, desde luego ikertzaiek gehiago kobratzen, bai, hori argi dago, ez da, ez dut ulertzen nola, ez dagoen ja hemen iraultza bat horrekin, ez da, ikertzaiek daukazuen soldata horrekin, ino bekaren bidez edo kontratuen bidez, ez da. Baina dinot, pentsatzea horrek ze eragina daukan. Ez ustea alde batera. Nik ez daukat formularik, baina bueno, pentsatu daiteke. Orduan igual, ba, pertsona bate jaso behar duena eta bestea jaso behar duena desberdina izan behar da. Errekonozimenduak argitaratzeari begira edo, esan nahi dut, bueno, nola konpentsatu, nola bait, esateko, nola konpentsatu diferentzia horiek. Nik ez dakit, horretaz, desde luego, gure taldean asko ez dugu pentsatzen, ez dakit zuen taldeetan pentsatzen duzuen. Noizean behin aipatzen da, baina hori bakarrik esan nahi nuen. Eh? Osea, ez dodala gura planteamendu demagogikoa egin, eta bueno, bakarrik mai berean jarrita, mai borobil batean, baina nahikoa da, ez da nahikoa. Ez da nahikoa, ze da, bueno, feminismoan esaten duguna, ez da nahikoa gizon eta emakumez era berdinean hitz egitea, abia puntuak diferenteak direnean, pues hemen berdin, abia puntuak diferenteak badira, zer egiten dugu horrekin, ez da. Eta gero nik uste dut, adibidez, botere harremanez hitz egin dut, eta, bueno, ba nola identifikatu botere harreman hoiek, desberdin hoiek dituzten ondorioak eta zer egin horrekin, ezta? Orduan, bueno, pues hor, desde luego, ikertzaile gazteok baduzu erronka bat, ez bakarrik, guztion artean egin dezakegu, jakina, baina hor nahiko erronka dago. Horregatik atera dut Boaventura de Santosen adibidea, ez dakit, iruditu zait, nik atera zenean pentsatu nuen, aize ondo, orain hasiko dira iritzi artikuluak honen inguruan, behin da berriro, nik ez dakit gure berrian edo, da, ez dut uste agertu denik ezer euskeraz, estatu mailan zerbait, baina oso eta esan dut, uff, zergatik ez dugu hitz egiten honetaz. Hemen ez gaude danok pizka bat trampatuta. Ez dakit, bueno, bakarrik hori formulatu nahi nuen, hor daukagula marroi bat haundia, eta bueno, pues a ber zer egiten dugun, bakoitza gure lekuan, baina bebai orokorrean, eta iruditzen zait honelako biltzar bat ere, izan daitekela behintzat, bueno, behintzat konstatatzeko hori hor dagoela, ez da? Kaixo, bueno, justo, superados nago esan dosunarekin, botere harremanak sortzen diala, ba, irakasle, goi mailako irakasle eta ikertzaileon artean, eta, bon, ikuste, ez dugula horreri buruz hitz egiten, harreman hori bebai normalizatu indugulako, osea, sortzen dian egoera horiek oso normalizatuta daude, bos,
adibide honetan, bai, eta beste adibide askotan, baina guztiz normalizatuta daude eta batzutan ez gara bezkonturatzen botere abusu bat jasaten ari garela. Baina, bueno, hori zan pixkat horren arira, eta nire galdera da, lehen esan dozula, Euskal Herrian bazabetela antropologo feminista kopuru gehiago. Eta jakin nahi nuke, ba, hori, osea, zuk zergatik anpentsate oso hori horrela dela. Bueno, lehenengo gaiari buruz gauza bat esan nahi dut. Honetaz hitz egiten dugunean batzutan orokortzen dugu gehiegi. Unibertsitatea da, akademia da. Claro, ni antropologa naiz eta halakoak entzuten ditudanean esaten dut testu inguru guztietan berdin, osea esan nahi dut interesatzen zaigu asko egoera zehatzak. Hain justo ikusteko zer gertatzen dan onerako edo txarrerako. Hori esan nahi dut etnografia, kontestu txikiak ere aztertu. Zergatik, ba, bueno, arrazoi bat izan daiteke, a ber, Teresa del Valle heltzen denean Euskal Herrira zebera Hawaiian ikasten du, ez da bakarrik bere, hemen ere aipatu nahi dut, ez da bakarrik bera olakoa delako, edo berak ekartzen duelako, bera estatu batuetan dagoenean ja, han women's studies azten hasiak dira, hori dan ezagutzen du, bueno, hori dan ekartzen du. Momentu horretan, laurogei garren hasieran, hemen feminismoa dago oso indartxu. Eta orduan hor, unibertsitatea ere sortzen ari da Euskal Herrian, hemen Donostian adibidez Zorroagako fakultatea oso importantea da momentu horretan, mugimendu handia dauka, eta orduan hor, faktore batzuk elkartzen dira, eta azten dira ba, feminismoan ikertzen eta injusto antropologian ikertzen. Karo, horren arira gerora, baina pertsona batzuk egin dugu tesia edo ikasi dugu Teresa del Vallerekin, baina esango nuke beti ere guk gizartearen eta feminismoaren sostengo hori ere eukidogula. Osea, esan nahi dut, nik uste lotuta dagoela ere Euskal Herriko feminismoa nahiko indartzu ibili dala eta dabilela, eta gu gara azken batetan horren adibide bat. Gero asmatu dugu gehiago edo gutxago gure kritikak egiten edukerketak, ez dakit, hori ere igual, hor badaude faktore batzuk. Seguramente faktore gehiago egongo dira, baina errealidadea da. Osea, errealidadea da antropologo feminista asko daudela, egia da bebai, konektatu dugula bebai ikasle feministekin, ez da? Eta feminista batzuk badatoz gurera injusto horren bila, ikerketa feministaren bila, ez bakarrik antropologian, beste arlo batzuetan ere bai, eta bueno, hori da okurritzen zaidana, faktore desberdinen gurutzaketa eman izan da. Mi esker. Egunon, eta mil esker, hasteko, ikusten hau zuen. Neri oso interesgarri egin zait, gune mistoen ideia hori, aipatu duzuna, bukaeran. Gainera badakit asteburu hontan, eta egiten dut pixkat propaganda, bai honan izango zarela maitasuna eta patriarkatuari buruzko jardunaldi batzuetan. Eta orduan galdera da, ea adibidez horrelako gune bat gune misto hoien ideian sartzen den, edo ea gune misto hoiek ideia hori pixkat garatu dezakezun ikerketa mundua eta bestelako eragileak biltzeko gune hoiekin zer esan nahi zenuen, edo adibideak eman, edo... Aipatu dut Jaime Altunaren tesia berak proposatzen duelako, edo berak jasotzen duelako ideia hori, eta proposatzen dut, amaitu dut irakurtzen duela biegun. Ose, esan nahi dut... Hau nengoenean pentsatzen esan dut, hau aplikagarria da bebai, ez da, ikerkuntzaren munduan. Haber, nik uste dut existitzen direla, ose, esango nuke, adibide bat emango dizuet, emagin zera, ikerketa zentroa, hori misto bada esan nahi dut, ikertzaileak daudelako, eta feminismoarekin, konkretuki bilgune feministarekin, eta elkarte feminista batzuekin, harremana handia dago, baina ja sortzen da gune propio bat, ikerkuntzarako, ez bakarri, baina ikerkuntzarako ere bai, eta gero hoiek adibidez, ba, gurekin konkretuki, pertsonalki eta kolektiboki ere harremanak mantentzen dituzte. Adibide bada. Segur asko, orain, badinotzut oso, orain dela gutxi hasi naiz pentsatzen hirugarren espazio hoien garrantziaz, baina segur asko badaude gehiago. Feminismoan, fijo, badaudela halakoak, ez da? Orduan, bueno, ez da bakarrik sortzea, da bebai gero zen olako harremanak mantendu behar dira, ez da? Eta nola, eta autoridadekin eta botere harremanekin horrera hitz egin behar da, bi norabidetan, zeni batzutan
Ez que batzutan oso arroputza gara unibertsitatean gaudenok eta dituok eta pentsatzen dugu gurea dela eta gero konturatzen zara, adibidez gure munduan, feminismoan esan nahi dut, ba, feminista batzuri guk esaten duguna, ba, momento batean interesatu, baina hurrengoan ez, esan nahi dut pentsatzen dugu gurea beti dala interesa sortzen duen zerbait, eta batzutan ez, eh? Orduan, bueno, esan nahi dut norabide desberdinetan begiratu behar da hori, baina, bueno, nik uste dut existitzen direla, eta sortu beharko liratekela gehiago, eta sortu esaten dudanean, ez da inbeste, claro, Baionan izango dena interesgarria da, baina da kongreso bat, jardunaldi bat, ez da? Alakoak asko egiten ditugu, ez bakarri feminismoan, orokorrean, Jesus, Euskal Herrian, ez da, egunero daukazu honelako gauza bat, gutxi gora bera, da gehiago nola egonkortu zentroiek eta nola sortu harremana. Claro, unibertsitate batean, sistema batean, esan nahi dut, non enpresaria inbeste garrantzia ematen zaion, ez dakit, claro, eta orduan besteak non gaude, ez da? Besteak non gaude, eta claro, gaude azpiko egoera batean gaude, hori nik uste dute onartu behar da, osea, gu pentsatzen dugu gurea oso interesgarria dela, eta gero badatoz lagunak eta esaten dute, hau, ikertzaile hau, ez dakiz erbai bai, baina gero rankinetan eta politika hola norokorrean gurea da nahiko txikia, ez da, orduan, ba bueno, esan nahi dut, ez da erreza, da ideia bat landu daitekena hirugarren espazioarena, baina ondo pentsatu behar da, nire ustez. Kaixo, eskerrik asko ideia plazaratzu honegatik. Nireko nun apurtxo bat, zaiatu nola baita igual lotzen, atzaldean indizun bi atalak edo bez, hasierako partean, aipatu duzu, niri oso interesgarri ditu zaian zerbait iruditu zaidalako gaur egun ondinok, jende askok eta zenbait baita ja, ba, igual postoitxo baten daudenak daukiela buruan eta dela, gari bateko euskal gizartearen irudia, bazterriakin eta lehenengo sektorearekin soilik lotua ez. Eta gero bigarrenean, ba, igual egin dezutorek, ba, gaurkora gehiago ekarrita eta emakumearen paperari lotuta gehiago ez. Orduan, gustatuko jadan jakitea nola, bueno, defendituko zenun edo ze ikuspuntutatik hurbilduko zenun, gaur egun euskal gizarteak eta euskal gizartearen barruan euskal emakumeen parteak ez, ba, izango zuen irudi hori garai batekoekin aldaratuz. Kontuan hartu asko ez konplexuagoa dela, ez horregatik zaitu, ba, ez ma definitu metzat, ze ikuspuntutatik zaiatuko zinan hurbiltzen horrelako irudi batetara. Eskerrik asko. Ateratzen zaidan lehen ideia da hori desera iki behar dela, errotik. Osea, ez dago euskal emakumerik. Pentsatzen baduzue, parkatu, baina ez dago. Ez dago euskal emakumerik. Dago irudi bat, imaginario bat, horrek eragina dauka, hori ere reala da, ez dut esan gura hori, ez denik erreala, eragina dauka gugan, ez da, edo eragina dauka gizartean. Gure lana injustu da, horri aurre egitea, esanez, ese komplexua den emakume izatea, edo zein dela hori, zer da emakume izatea gaur egun. Eta esan nahi du, eske hasi behar gara, azten bagara deseraikitzen euskal deseraikiko dugu, emakume deseraikiko dugu. Orduan, gure kasuan adibidez guk oso lan kokatuak egiten ditugula, da azken batetan ezagutza hori sortzea. Bai, euskal emakumea hitz egiten duzu, baina gero nire auzoan egiten ari garen lana, ez dakit, enpleguari buruz, hau, ateratzen da. Edo hemen migrazioari buruz egiten ari naiz, eta orduan, zer mantendu horretatik? Bueno, a ber, deseraikitze ariketa hori interesgarria izan daiteke injustu ikusteko zergatik pentsatu dugun hori, edo adibidez Euskal Matriarkatuaren ideia, claro, pentsatu behar duzu, bueno, eta zergatik sortzen da, ideia hori, eta zergatik daukain beste garrantzi. Bueno, garai hartan adibidez hauek Mujer Vasca egin zutenek, esan zutene izan zen, gu oso enpeinatuta gaude euskaldunok bereisten inguruko kulturetatik, eta hori gaur egun ere, behin da berriro euskaldunak diferentea garela, batzutan bai, batzutan ez, ezta? Eta bebai, garai hartan behintzat, pentsatu beharko genuke gaur egun ere, hori horrela erabiltzen ari dan, emakumeak kokatzeko leku konkreto batean, zen normalean hitz egiten zen etxeaz eta arlo pribatuaz. Hor, eta gaur egun nik gelan, ikasgelan, batzutan esaten dizute hori. Bueno, baina nire amak botere handia dauka etxean, edo nire amonak, eta orduan nik esaten dut, bale, ados, agian bai, guazen ikustera, esan, zertan, eta
eta miatz, osea, esan nahi dut arakatzen dugu hori, ni ez nago printzipioz ez dut esango ezetze edo baietz. Orduan, zertarako erabiltzen ditugu ideia horiek, ez da, zertarako mantentzen diren ideia horiek, hori da niri interesatzen zaidana. Baina gero, egon badaude, interesatzen zaidue bai, pentsatzea zergatik dauden eta zergatik mantentzen diren. Baina gure lan antropologo modua da hori deseraikitzea, hori da, guk egin dezakegun ekarpena. Orduan, guk gaur egun euskal kulturaren definizio badokagu, ez, gehiago gaude, igual egon daiteke, baina gehiago gaude, hain justo, deseraikitzen dagoena, esango nuke, eh? Hori da lagure lan nagusia. Eskerrik asko. Globalizazioa arro maita, gero eta antzekoagoa gara, ez? Eta igual garai baten egite izan banaketa hori, eta ondinok erabaki askotan eta buru askotan dagoena apurtu behar da, ez? Osa, niretzako hori ja adibidez, irudikapen definizio aldaketa oso handi bat da, ba, jende askok konsienteki igual hartzen ez duena edo ikusi nahi ez duena, ez? Bai, baina ez nago enpeinatuta ere esaten ez dagoenik hemen ezer diferente edo momentu batean, sektore batean. Da gehiago problematizatu, ez da bai datu. Ez da zulako estremura eraman, oza, esan ez, azkenean ez dagoelako ezer eraman. Eta gero bebai, pentsatzeko eske batzutan ideia batzuk heldu zaizkigu eta doktrina moduan hartzen ditugu. Adibide bat emango dizuet, Mariren mitoa, Mari da gure jainkosa, gure figura mitologiko nagusia, eta gainera, feminismoan ere erabili dugu, esan nahi dut. Bale, baina Mariren mitoaren inguruan, Barandiaranek egin zuen irakurketatik ona, egin dira irakurketa desberdinak. Orduan hori ere reivindikatzen dugu. Gure mito edo gure, takin nola esan, gune, hoien interpretazio desberdinak egin daitezke, eta hori ere oso interesgarria da, eta gero ikusi interpretazio, eta hori literaturan ere, ez da iratxe egiten duzu, ez da, idazlea hundiek sortu dituzten mito hoiekin aitaren etxea edo alako gauzak, hori ere interpretazio desberdinak egin daitezke, eta hori da azkematetan kultura hitz egitea edo gizartea hitz egitea, hori. Osea, konplexutasuna arlo guztietan, ez da. Bueno, igual, amaitutzat ematen joango gea, programa nahikoa estua daukago, ni buruko min pixka batekin noa merkatuaren fean bizina, ez? Nere izkuntz, ez? Unibertsitate sisteman erabiltzen dugun, bueno, ezagutzen dugun giro hau merkatuaren hizkuntzan idatzita dagoela, ez? Jakiteakin eta... bueno, orain, kaferako tartea izango dugu, baino, amabitan berriro hemen izango dugu mikroaurkezpen saioa, ez? Zuetako asko itokatuko zaizue mikroaurkezpena egitea amabitan, bueno, saio horretan, ez dizuegu ordenarik esan, baina... aurkeztuko dute lan bat eta deituko dute urrengo islaria. Beraz, ba, ez, gara izetorri eta adiegon, hartu hain kafe goxo bat eta bain arte.